gaurko bigarrengo platera. Nola ez, Japoniarra egindako platera. Nola izena du? Uramaki, California. Hori da. Osagaiak esango dizkizuet. Gazta krema, arrain hegalariaren arrabak, arroza, luzokerra, aguakatea, nori alga, karamarroa, soja eta arrozaren ospina. Bueno, hau arroza japoniar variedade bata, grano laburtsue. Bai, txiki ja hori da, bai. Honek berezitasuna dekona da, oso ondo garbitu bidala fekula soltatzeko, 6-7 bider, gitxienez, da orduen ura lehengotan egotena zuri-zuri. Azkenien gatu bideu, ize transparente. Garbi ja. Bai. Hori da, arrozakin hasiko gehi. Arroza garbitzen joango gara orduen. Kontuz, hemen. Hor da zu, bale, hori da. Hor garbituko dugu arroza, hotza izan bideu beti. Hotza. Otzotza hola batzutan izotzakin da hola naztuta ez? Izotzakin bada, ez teuzetan egon, baina hotza da bideu. Ekin dauna igurtzik ase fekula ataten doa, apurka-apurke. Hau nahi du erabili? Ez, ondo? Gero, bai, igual. Gero, bukaera. Oan txinoa badeko, Badeka? Bai. Ondo. Hor 700 gramo arroz dauz. 700 gramo arroz zentzako, urebe 700 mililitro. Apurtxu bet gizau alda ipini por sakaso ziku gatzen bada edo, apurtxu bet gizau. Asko gizau ez. Horrela 7 bat aldiz. Bai. Guk hemen etzien egosteko be, kasola normal baten egin lehike prozesu be. Guk hemen egozkailu berezi bateku, baina, bueno, etzien ure izango zen medida bardine, apurtxu begiz jau. Prozesu ja ure gero eta garbiza urteten deu. Bai. Hon ja txinoti paseko deu. Hori, hasieran zuk izan da bezala, almidoiagatik hola, zuri-zuri. Bai. Eta orain, ja, garbi. Hon ja garbi. Badeku. Bueno, oine arroza 10-15 minutuen geldi itxibizako. Lasai. Bai, reposatzen, apur bete ezetasune harrapetako da gero errez hau egosteko. Bueno, guke oine arroza hor reposatzen dekun bitartien, hemen egozgailu elektriko bat ekarri dugu, igeretxeko hoteletik, da kontu da denbori aurreratzeko, egozgailuen hasi garela ja arroza aldez aurretik prestatzen. Da, bueno, hau ja guri lana errazteko da, batez ere, hau etzien edozein personak egin dugu, edozein kasuelan, uniko importantiena da, ganeko tapie diametro berdinekoa izeti kasuelana. Da, bueno, uren kopurue arrozan berbera izen bideu, apurtxu ergizau. Ura pixka gehiago. Da gero arroza bertan kasuelan egoziko da, beran soltatzen dagoen vaporaren bitartez. Zien egozizkero arroza, lehenengo 5 minutuek zue topera aukibide, apurrete egozten hasi arte, da gero minimora bajatu, 15 minutuan. 15 minutuan, lasai, goxo. Egoteko. Hori da, ondo. Arroza ja egozik edeku, 10 minutu pase die, gutxi gora bera. Bai. Hau tramankulo jangiri deko izena. Jangiri. Japoniarrak bertan bizitze guztizen amenekin dago arroza otziku. Bai. Da oin eitzen zagune da, gehituko zagu arrozen ospina, azukriaz bateratute. Horrek japonesen nazketa honek deko izena sari. Da litroko gitxi gora bera, bueno, litroko erdizie botatzen zagu azukria. Bai, bestatzu bai, igual limoie edo liman asalak eta gehitzen ziez bai, hori azkenin bakotxan guztura. Eta orain kentzen ari zaion geruza hau, zer da? Goiko, azpizen gehatzen dan kapatxue, aprobete erreiken da hori kendu ikitzagu beti. Eta gero aprobetxatzen edu beze zerbaitako? Honea saldan nahi da arroz sinplatue, zerealak inoiz jantzuz arroz sinplatuenak, honea ziken da. Bera. Hau ziketzen da, gero labanganien, da temperatura edo estufa baten. Bueno, gorda usari zegoetaten. Arrozaren ospina, ez da? Arrozaren ospina, azukrekin, zari deko izena. Da, bueno, oinen bidana da arroza otxiku.
Hementxe noztu, Bai. Aurreko egunien ikusi ginen tramankulo hau, jangiri izena du, eta gaur erabiltzen ari gara, hori da. Bueno, apurka-apurke arroza otzitzen dabil. Bai. On tramakulo honeken egurre, oina banikoa zemongo txo. Otzitzeko. Banikoekin? Da honek jangiri zetekon egurre da zedrozkoa. Da, bueno, txien edo zeinek ez deko, baina barriñotxo egurrezkontzi baten otzitu edo Bai. plastikozkoan. Bea hori bai, metala inoiz bez. Ez. Ze bertan metalak bero hartzen deu, da kondensazioagaz arroza Egozi, puntotik pasatzen puntu da. pasaiken da, da orduan Bai. hori de kontuen. Da honek estera, zedron egurrek ezetasune tragaiten deu, edo txupeu. Da hor da otzitzen apurka-apurke. Ikute zulan aizi sartetzen, da eskumeko eskuaz batera motetzen. Bueno, oia hotzi badeku, da baino gune da hotzik dagoen arroza, da paseku beste ontzi batera, ja gure gaurkoz uramaki zeiteko. Mira, zabaneko polita, Japonesa, ez da? Japon nasi da hori be, da Eta- jupaiaz hainbeste urte daroaz, da hori be oso estimedeko kutsilla moduen. Eta benetan, hola xin ibiltzen zestelan jatetzen baitara, ez da? Bai, jatetzen be, abanikoa zatitzen gu beti, guk Bai, hori jenti bai galtzen da askotan begire, da, Bai, bai. ba oso polita, Hori da, kristalezko ontzira pasa, Ja, Pixka bat. dugu arroza. ze zaila dan egurrakin lan egin esku batekin eta besteekin abanikoakin, Bueno, burrakaz edo bizitza, oso erosetarako be eskubitxek batera erabiltia ez da bat Hori perreza. da, bai. Oina arroza apurtxo bete osten txibiu, Bai, ze oso gatza zuzilek egi arroze beroaregaz, eta bueno, amiste 10-15 minutuen ja, hotzik egongo zen ja bai. topera, baina, bueno, amendeku beste arroza Otza berdina, baina ja lehenetik bardina, jo baina, bai, gaur goizien enge, atzo, oza, Hori hotzikite da. dau, da horrela zengu bihar. Ondo ba. Hau, bambuz eginiko asterilla bata, rolak eiteko erabiltzen dana, etzien edo zein erosteko niko merkietia, honek ez dago problemarik topetako. Eta gero plastikoakin gehi bat tapatzen dezue, estaltzen dezue, ba... Ez einketako, zotantzen hori da. inke arroza inke ingo liteke eta horra egiteko plastiko epintxe. Bueno, hori de algan hori Algan hori da, Bai. bai. Aurreko egun batean ezagutu ginen, baitare, oso ikan, horlaxe. Uramaki idalez, ba, erdibitu egiten da, ze larran diziz, Bai. Normalien oso maki egeinek eran, ba, alga guztiz erabiltzen da, baina gaurko kasuen, ba, bakarrik Bai. erdizi. Hori aurreko egunean porratu nuen, eta algak zein dar duen, ze zapore, Bai. itxas zaporea, ez da? Itxas zaporia, bai. Hori da, bai. Horrexen ipini, eta arrozarekin bete. Uste zue, brillanteko satize berantza doala, Bai, da motza barrurantza. bai, Vale? hori da. Neporde eskue guzti, arroza ezinketako, oin urreren excesoa, bueno, larri zaburbet kendu. Hori da, sobratzen dana kendu, Bai. hori da. Yes! Apurka-apurke superfizize guztize estaltzen joango da. Bai, Beti argitu bide hori ezin jala larri bipine, zotantzen gero rollo ainekeran, ba, ez tegon urtetan. Así que beti medida justue. Apurket dana tapetie, baina larri pine barik. Hor ikuste zue dana tapeta dagoela, hori beha niko lisu itxibide, ba, ez egoteko gero rolan gero, ba, mendirik edo, gora berarik edo. hori da. Hori arraina hori zen arrabiak. Hori da, bai. Ze Apurkete- kolore polita, Kolore politxe motetxo bai, atletin kolore, gubizteak bakarelez, ba, Oan arte paki-pakien gina ben, eta listo. Zengo digu ba. Futbola beti presente. hain gurtien ganera garrantzitsu hau, segu urretikoaz, así que... Hori da. Bueno, baina urrengo pausu da Hola, guk ez itxi. ikutzeko algie, berak ingo dugu esterilla zikitzen da tapatu, Bai, zerrez, buelti moten txako, da guk ikuturi barik, badeku ja buelta manda. buelta manda, Kurioso lan egitea zer dan, ezta? bai, Hori da. gainengo dezagune da, ba, aguakatie, Aguakatea. Hoxeniki. Aguakatera autentikoa, Bai. Ondo prestatuta. eta bertako Japoniako jateko tipikoa, da bueno, aguakateri bai enbizako, horrek dizen zarteko, eta tira bat, aguakati ebe, puntu-puntuen dau, Bai. fresko, baina bigun, Mhm. hasta
Krema. Odan ikusita, zuen etxea juteko ere gogu ematen dut jatetxea, baina baita Japoniara juteko ere. Bai, Bai, bertan bai, jateko goza seguru gongo dara. hori da. Bai, Karramarroa, Mhm. Bai, azkenik lusokerra, hori da. holandesa, Holandesa. bai. Mama dau lusokerra ebaike. Ba, diferentzia da, ba, honek lusokerrak pepitek itxia haudekola bertoko apaino. Mhm. Eta horregatik erabiltzen duzue Bai, holandesa. gitxi hau ez gazteta, oza, gitxi hau botateko. Mhm. Hoxe. Bueno, hori zengo lileke, barruan darazen lau gauzek. Gazta krema, karramarroa, aguakatea eta lusokerra. Eta hori ondo bildu. Oin atzamarran, fije bondo atzamarratan zel nahikin dauen, Bai. atzamar lodizaz, Hori da. Bai, hortzin sartu. eta buelti emon, Presilua. zile egiteto Hori da. atzamarrakaz. Beira, hola, kuadratuan bezala da, borobilean. Gero bai. formi berak emotetxo, era gura du kuadradue edo gura du biribile. Artista, Bai. Puntiek ondo estutu, Bai. dana kompaktu egoteko, ordeku ja. Unfai artista. California Uramaki. Uramaki. Eta izena Kalifornia nundi dator. California izena, ba, Japonen Bueno, baldin bagaude guan Kaliforniaino. California izena dator, ba, 1840 urtean aldera, Japoneko kolonia bat joan zane Ameriketara, estatu batuerako Kalifornia aldera lanien, Bai, da justo bertan, bat sukaldari lanien hasi zen japoniar bat, bai. da bakarrik han kangrejo asko goten da, eta aguakatik iban, da horrekaz bi gauzekaz Hor biakin, okurrizako, hori, Horieta. Uramaki itzi, eta Kalifornian egogales, California Roll. orain platereratuko du California Roll. California Roll, Rollotik ezta? hori. Hori da. Azkenian izena eman diogu zentzua, Kalifornian han osatutakoa dela puzillo bat eginda, eta gero rollotik. Hori jengibre da, purbet, mazera dute dau edo, hola entzango leke. Fin-fine baki, eta gero mazeratuta. Da hori Eta de wasabi. wasabia, Pikantia, oso pikantia. Gutxi, Horrek, gutxi. kontu gutxi. zibile. Guk platerien hori beti pinengu, Pixka bat? neurri bardine, Bai. eta gero ja bakotxak ikusten dugu, inoiz ez da batera dute, eta gero ja jente bakotxak, berak gudagoena jango dugu, sesamo purtsu veganetik, Benetikan. Sesamo txuria eta beltza, ezta? bai, Dotoria. Ontzi ere bai, bai, tire japoneko, Japoneko, oso bai. politia da, bai. Ondo. Holaxen. Gaurko bigarrengo platera, hauxe izango da, California Roll. Berehala gastatuko dut. Gure xiparen azken ukitua. Arroza, zazpialdiz garbitu ondoren, egosi. Jangiri ontzian, arroz ospinarekin ostu. Bambu esterilan, nori alga ipini, arroza zabaldu, gainean arrain egalari arrabak, aguakatea, gazta krema, karamarroa eta luzokerra zatitan ipini eta guztia bildu. Zati txikitan egin. Sesamo beltza eta zuria gainetik ipini. Wasabi eta jengibrearekin apaindu. Daztatzeko prest, oso koloretsu eta oso polita dirudi, baina lehendabizi karta erakutziko dizuet bertakoa igeretxe, ezan getxon gabiltzala, txenmoilan, urertzean, ondartzan, ereaga ondartzan, hori da. Eta hemen, zuen plater guztiak, argazkita guzti. Hau da japoniarren jatetxekoa, Jatetxekoa. danak ez datoz, Baina bat batzuk bai. bai, hori da. Eta gero, zure maixua dena, eta berekin lanian zabiltzanara, hemen, bere argazkian, bere karta pertsonalizatuta. Bai. Bere ikutuarekin, zure maixuekin, eta zuke ondo ikasi. A ber, erratan gabiz. Hori da. Eta orain, daztatzeko momentua, nola ez palilloak hartuko ditut. Hemen daukazue maila ondo prestatuta. Bera. Soja purtsu botako zagu. Soja, claro, nola ez ba. Tortzen zartu egin behar dut. Susi zapurbet busti egin bide bertan. Hori da. Eta hoxen hartuko dut. Txuen, Ondo, uste baino beto.
Bada espada oso ikantzartuko, Zer guztona dago, ala? Oso gustona, Bai. bai. Oso goxua dao. Bizenke wasabi apurtxo bateaz, probeu, Bai, tanta bat. Apurtxo eta apurtxo, bai, probetako. Begilak ez dira ingo dien nahi oporatuta, Poko, Apurtxo bete. No, tranquilo, no sé. Ya con eso tienes suficiente, ¿eh? Con el palillo manchado tendrías suficiente. Ah, bai, honekin. Sí. Wow, eso es mucho. Ez mucho, ikutu bat. Bapes. Jo, berotzen aizat gorputza, beti gora. Bueno, gogoratu du guztioi, gaur bagoa zela, baina bihar hemen izango gaituzela ordu berdinean, beste plater batzukin. Bai japonesak eta nola ez, getxon bertan eskualikutuarekin egindakoak ere bai. Gaurko batikan agur, eskerrik asko, zuri, 谢谢请我过来。 bueno, zesan ote du, gustora, Sí, ok, vale. Ba, eskarrak eman eta Bai. pentsatzen dut, bueno, ondo sentitu dala, eta gu berekin ere bai, gauz desberdinak ikusi ditugu, eta posik baitare. Ondo izan, banoa, ure erateko desietzen nago. Aio. Bueno, bilarte. agur.